Bueno, nik orduan 25 urte nituen, eta gaztia eta borroka giroa, terrore giro bat zen, beldurra, ikara, zigorra, bestek etzen. Eta, claro, jakin genunean, itzorien zegoela, esperantzak sortu zitzaigun ez. Ja, aldaketa dator. Baina, zoritxarrez, ikusi dugu aldaketa, ez dela, halako aldaketa izan, ez dela usturarik eman. Aldatu zen, baina kontinuum bat. Orduan, egun oso alaia izan zen guretzako, Franco hiltzela eta baina nik uste, ez dakit, ez dute aipatzen baino. Orduan esaten zen Franco lehenagotik hile zela. Hile zegoela. Eta eukizutela, gure garaian, azaruan 20 izaten zen Dia del Dolor. José Antonio Primo de Rivera, akatu zuteneko garaikoa, eta orduan sistema horrek, eta egun hori oso tristi izaten zen beraientzat. Eta nik uste horregatik izan zutela, egun hori gero ere jarraitzeko oroitzen, como Dia del Dolor. Ez dakit, herrian, ez dakit tabernetan ibili ginela badakit, eta pospozik eta ospatzen, eta mundu guztia. Baina, enez gogoratzen non. Ez que beti, eguna ez eramazkien, no esaten zuten, Franco sigue con las constantes vitales, ez dakit zerra. Eta egunetan, zurien, eta, jazkenean, lertu zen. Lezon bai, inguruan, dena pospozik. Baina, esko oso giro gogorra zer, oidaka goguan, ezin zen hori zer esan, dena, eozer gauzatik kartzela zen. Eozer gauza, gore Euskadi izate bat zen, edo ez dakit, desberdin pentsatze bat zen, zigorra. Ikusi zen oso garbi. Eta ikusi da, eta haien jarraitzaileak, haiek zigortu, etxitxosten epaitu, garai hartako diktadore guzti hori denak, ez dira epaituak izan, eta epaileak berdin jarritzen dute, eta orduan gaur egungo eskubila, hori da, haiek jarraitzaileak. Eta gaur egun borrokatzen dutenak, gure zidatetan, garai hartan borrokatzen zutenen ondorengoak. Gaur egun bizilea, eta okerrena da, ikusten ditutenean behintzat, gazte jendioi, bandera, eskubiko jendioi ez, diktadura hoi babesten. Gaur egungo gazteak hoi babestu ezakete diktadura bat. Orduan, non daude, garai hartako eraileak, zigortuak, ume lapurtuak, emakume zigortuak, dena zigorra zen eta hori defenditu behar da, gaur egun. Berroita mar urte pasatak geho. Ez dakit, askotan irutzen zait, tristura emateitz. Orduan, alako borrokak eten ziren, hainbeste jende, ze huelgak egiten ziren, aldatu nahi zen, eta dena zigorra zen. Bera, ez materiotz izan diren, non galditu dira, zein zigortu dute, gaur egun gozuk uste, ze juezak eta ze impunidadia dakaten, ze indarra dakaten. Haien jarripena da, oso ondo lotuta utzi zuen Francok.